uste gure belaunaldiak identifikatzen duela alde batetik daukagun askatasuna edo erabakitzeko gaitasun edo posibilitate bat, gure belaunaldia zatenean klase konkretu eta leku konkretu bat eta zari naiz, ez? Baina ukidegu eskura, ez? Erabakitzeko askatasun hori eta aldi berean igual ez duguna jakinda askatasun horrekin zer egin, ez? Bago jendeak badituna bere pasioak, bere ogibidean eduna oso argi eta gaude beste batzuk bizkat errari, ez? Hainbat aukeren aurrean oraindik bueno, askatasun gehiagikin zer egin jakin gabe igual, ez? Familiak. Kaleak beteta egoten dira larunbat goizetan. Familien egun extraofiziala da, igandetarako entrenatzen ariko balira bezala. Etxerako erosketak egiten dituzte plan bat izango bailitzan. Erosketak egitea ez da plan bat, autoa garbitzea ez den bezala xe. Baina bizitzaren orduak bete beharrak halako inozokeriak burutzera darama pertsona normal bat. Nire tresna baliotsuena esango nuke izan daiteke nire makintosa, baina esango nuke nire burua dela, ez? Eta baliotsuena eta aldi berean ere etxai handien ari izan daiteke momentu berean, ez? Baina sorkuntzan konturatzen naiz ordenagailuan jarri aurretik ordu asko pasatzen ditutela buruari eragiten. Eta gainera ohiko gauzetan, ez? Gidatzen detenean, sukaldean ari naizenean, dutxatzen naizenean, momentu horietan etortzen dira normalean kapitulo eta historia honenak, ez? Beraz, hor bai da nere tresna potente bat, nahiz eta batzutan ere kateatu naiteken hor. Ba, nik uste erabaki hon bat dala, edo izan txala mitzan eretzako, nire buruari kaso gehiago egitea erabakitzea, ez? Edo nire nahiei, edo nire buruari baino gehiago nire gogoei, ez? Eta zilegitasun ematea horri. Eta hortik aurrera nik ustet gauzek, edo bizitzak, ba, horrek ez duzen nahi hobeto jungo danik, baina bentsat bai akordeago edo zintzoago zure buruarekin eta lasaitu handiak ematen ditu, ez? Gure salbamendu flotagailuak izan litezke bete beharreko zereginak, ardurak, inor zaindu beharra, hipotekak, aurrera egitea evoluzionatzea dela dioten usteak, arrakastarako bidea jubilazio dotore bat lortzea dela sinistea. Mugimendu feminista eta feminismoa gaur egun nik bizitu detenetik momentu politikoenetako batean dago. Egiturak eta aldaketa handi bat dago, gazte jende pila bat dago eta horrek berak eta baita ere sarea, ez? Sare virtuala bai saretze prozesuak oso handia dira, ez? Nik uste hurrengo urteetan erronka handienetako bat izango dugula benetan transversalidadea edo zehar lerrotasuna ditu genion hori benetan nola gauzatuta materializatzen dugun ikustea. Eta ezinbestean inbarko diogu kaso feminismotik, bai kolonialismoari edo movimendu dekolonialei, bai krisi ekonomiko-politiko-sozialari, eta amat gaiei berez urtetan sinistu izan dugunak ez ziala feminismoaren puntu-puntukoak edo zehar lerrotasun horretan sartzen genitunak, ez? Eta uste feminismoak erantzun holistiko bat eman behar dio, alaia egun da hon egoerari eta urrengo urteetan hori izango dula erronka, ez? Oin dela 20 urteko Katalin bati zerbait esan kontatu da aurreratuko banioke, nintzake orain ezen Katalin hau izango, beraz, gauza gutxi izango nioke. Baina bai izango niokena konsolamendu hitz bat eta da lasai dena ondo jungo da, ez? Eta, bueno, uste dut horrek hori jakingo bagenu askotan, gehiago egual nera bezaroan gehiago lasaiago ingo genituzkela inbat bat alma gauza, ez? Ez dut uste hitzik ezabatuko nukerenik inoiz iztegitik, baina bai berresan nahitu. Eta, esan nahi dute, askotan konotazioa da txarra, eta hitza bera ez da txarra, esan nahi dute, puta seme erabiltzen badegu, edo koñazo, edo, ez, emate, espresio sexista daudenak, nik uste dut, oiei, konotazioa aldatu eta besterik ez zailo lehen behar, ez? Ba, kutsu negatiboa dukanari, kutsu ona, oeman, eta orduan beste modu batera erabili. Nik koñazo erabiliko nuke gauza oso non bat pasatzea izunean esateko. Ze, elkarrezta koñazoa indeten, adibidez gaur. Kokaina. Gero kokaina deskubritu genuen, eta akorduan dut nola behin, arratsalde batez, zerbeza bi eta hamarra bi jarri genituen mahai gainean. Soilik txortan gehiago, gogorrago, sakonago egiteko. Akorduan dut gauak ez ezik goizak ere argitu zuela poltsa amaitu eta zazpigarren orgasmoaren atarian. Eta negarrez mintzatu zela, esanez ustu egingo lituzkela erraiak momentu horretan txe bezala betirako sentitzeko. Bere borondatea saldu egingo lukela estutzaren estutzez nire barrura sartu eta bertan bizitzen geratzeko. Maitasuna hitza bera motz geratu zitzaigula aspaldi, gureak estralurtarra behartzuela izan. Kokaina, ai kokaina. Gaur egun eta azkeneko esan nuke 10 urteetan nire buruari esanion emakumeek produzitutako kultura
kontsumituko nuela gehien bat, ez? Eta hortan oinarri, beraz, bai da kultura feministan gehien elikatu nahuena, ez? Edo kritika feminista bentsat. Hala ere, ba, euskal kulturan, batez ere musikan, ba, nik uste dut askoz espertor zabalagoa eta gaur egungo oso ona daudela. Oso zaila egiten zait beti selekzioak egitea, ze oso oso heterodoxoa naizela uste dut, baina egin behar balin badet, naiz batera originala izango, hori ere egia da. Eta dakita, euskal musikan hartuko nukela anari, ez, orentxe bertan zintzoa da banaiz nire buruakin, naiz orentxe asko gustatzen daiten une oro talde berriak deskubritzea. Orentxe bertan Eneritz Furjakek atera du diskoa, entzuten nahi naiz, ba, konpulsiboki, ez, aste hauetan, eta bate daki hurrengo astean zer, ez, hori asko gustatzen zait. Literaturan nire maiteena Uxua Paulaza da, eta bere umeek gezurra esaten dutenetik hartuko nuke, duduari gabe apal horretan, sartuko nuke. Eta arte plastikoetan, bueno, ez dakit. Frida Kahlo esango nuke, baina eske alako marka registratua bilakatu dute, baina amorrazia ematen diala baita ere, ez? Baina Fridakin mundu asko ezagutu ditut oso txikitatik, beraz. Aitortza hori ingo diot eta rekuperatu ingo dut maniari gabe. Niretzako kultura hitza esan da, gauza zut horri datzea ezkit burura, baina nahiago dut nek kultura ezin izte duten bezala definitzea, eta kultura lehenik eta bain gauza kolektibo bat izan behar du, bai sorkuntzan, bai emaitzan eta bai konsumoan edo disfrutatze horretan, ez? Nik horrela ulertzen dut, nahizazuk etxean bakarrik disfrutatu zerbait, izahera kolektibo duen zerbait da ezinbestean, ze beti reflejatuko du mundu ikuskera bat edo jendarte baten modu bat, edo leku bat, edo kritika bat, eta nik horrela ulertzen dut, ez? Ni noski militantzia eta mugimendu feministatik nator, beraz, kolektiboki pentsatuta egiten eta bizitzen ez dira gauzak ez zaizkit gehiegi interesatzen, ez. Izena ez zait gehiegi interesatzen, genuidadea ez zait gehiegi interesatzen, baizik eta horren baitan sortu daiteken guztia. Eta nik uste horrela ulertzen dutela eta horrela ulertzen jarraitu nahi dutela, ez.